Vale, bueno, va. Bueno, lehenik eta behin, arratzen guztioi, nire izena Oier Otxandazpuru da, eta bueno, nik, bueno, ikuspegin egiten duen dan, hori, ikuspegin, immigrazioaren Euskal Behatokian. Suposatzen dudan ez, bueno, ainarak eta ja komentatuko zizueten, baina, bueno, hori, ni gaur hemen nago, ba hori. Hori, formakuntzak hau emateko, hori, immigrazioaren inguruan, batez ere hori, alde batetik zer dioten datuek eta gero beste alde batetik hori zein den momentuotan hori euskal biztanleriak edo immigrazioaren inguruan duen pertsezioa. Bueno, hasi aurretik, eskerak ematea gustatuko litzaidake bai enarari, bai Ordiziako udalari bueno, formakuntza bat antolatu izanagatik, badakigu, bueno, momentuotan daukagun testu ingurua ez dela errazena eta zentzu horretan ba, bueno, eskertzekoa da hori mota honetako ekintzak eta martxan jartzea. Orduan, bueno, hasteko pare bat argibide ematen gustatuko litzaidake. Lehenik eta behin, bueno, komentatzea, hori formakuntza hau egiten ari garela bai presentzialki bai online. Orduan, bueno, ean presentzialki zaudetenon kasuan, nola bitako zalantzaren bat edo baldin baduzue, ba, bueno, ainararekin hitz egiten egon naiz eta ba, zalantzak edo dituzen dudak, ba, agian telefono bitartez erantzuko ditut, eta gero, formakuntza hau, online jarretzen ari zaretenon kasuan, ba, bueno, zuok aukera daukazuet, txatean galderak idazteko edo bestela, bueno, bekoa atalean daukazu hor, levantar la mano aukera, horri emanez, ba, bueno, hori, hori, hor klikatzen baldin baduzue, niri abizu bat agertuko zaite, eta orduan, ba, bueno, agen mikroa jarri eta galderak planteatu ditzakezue, edo, bueno, hori bai, online zaudetenon kasuan, bai eskatuko dizuet, pantai, bueno, mikrofonoa eta kamara kentzea. Vale, bueno, hori esan da, gero, bueno, argibide bat ematen gustatuko litzaidake eta hori zera da. Bai, bueno, nik gaur datu pilo bat emango dizkizuet, nire kasuan ez zait hainbeste interesatzen aurkeztuko dizkizuetan datu hauekin. Hemendik ateratzean baizik eta datu hauek zer esan nahi duten ulertzea. Alegia, niri hori datu hauek ikastea baino gehiago interesatzen zait zuok ulertzea datu hauek hori, zer esaten diguten, zer esan nahi duten. Orduan, bueno, komentatzea, ba, bueno, aurkezpen hau Ordiziako udalaren YouTube kanalera igoko dela, baina gero aparte norbaitek aurkezpena nahi baldin badu, bueno, hemen dauka zuen nire emaila eta gero bestela ikuspegiren web orrialdean nire emaila ikusi aurkituko duzue eta bueno, bari, email bat idatzi eta aurkezpena helaraziko dizuet. Orduan, bueno, hori izan da eta ja aurkez formakuntza honekin hasteko, nik formakuntza honetan, esan bezala bi aspektu nagusietan jarriko dut arreta. Alde batetik, immigrazioaren inguruko datuetan, eta zentzu horretan, bai, arreta jarriko dut, batez ere hori, immigrazioak Euskal Autonomia Erkidegoan izan duen bilakaerari, fenomenoaren ezaugarri nagusietan, eta gero ja, ataltzo batean, hori, immigrazioak Goierri eta Ordizian, zer nolako ezaugarriak eta zer nolako bilakaera izan duen aztertuko dugu. Eta gero ja, beste bigarren bloke batean, hori horretan jarriko diogu Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleriak immigrazioarekiko duen hori pertsepzioetan jarreretan. Horretarako urteno, ikuspegik hori egiten duen barometroaren datuak erabiliko ditugu. Orduan, bueno, hasteko eta esan bezala ere lehenengo bloke honetan datu demografikoekin hasiko gara. Orduan, bueno, lehenik eta behin, niretzat oso garrantzitsua da, orain azalduko dudan hau oso argi geratzea. A ber, normalean, immigrazioaren inguruan hitz egiten dugunean,
Hori, eguneroko bizitzan edo egunkarian edo telebistan emigrazioen inguruan hitz egiten denean, tendentzia dago pertsona atzerritarrez hitz egiteko. Bale, a ber, oso garrantzitsua da pertsona atzerritarren eta jatorri atzerritarraren inguruan ezberdintzea. Atzerritar kontzeptuak nazionalitateari egiten dio referentzia, alegia. Nire kasuan, hori, nire kasuan nik nazionalitate espainiarra daukat, eta Espainian bizi naizen heinean ez naiz atzerritarra. Aldiz, ni Frantziara edo Erresuma Batura joango banintz, ni orduan bai atzerritarra izango litzateke herrialde horretakoa ez den nazionalitate bat dudalako. Zeran gertatzen da? Bueno, a ber, zergatik da garrantzitsua atzerritarretan jatorri atzerritar kontzeptuen artean ezberdintzea. Esan bezala hori, atzerritar kontzeptuak nazionalitateari eragine, oza, erreferentzia egiten dio. Zer gertatzen da? Immigrazio prozesuak aurrera egin ahala, bari, jendeak, bueno, kasu honetan, Espainiar nazionalitatea lortu dezake. Eta orduan, gertatu daiteke, hasiera batean, datuetan atzerritar moduan agertzen ziren pertsonak, datuetatik desagertzea. Hori da, hori gertatzen, hori nabarmenkin gertatzen da adibidez Latinoamerikar kolektiboarekin. Horregatik jartzen dizuen hemen, iceberg baten irudia. Momentuetan, Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren Latinoamerikarren gutxi gora bera erdiak, dagoeneko Espainiar nazionalitatea dute eta beraz datuetan atzerrita, oza, ez dira ja atzerritar moduan agertzen. Horregatik guk ikuspegitik duela pare bat urtetik ona atzerritar kontzeptu erabili ordez jatorri atzerritarra erabiltzen dugu, alegia. Pertsona hori non jaio da. Bale? Bueno, hau kontatzen dizuen, ze horren orkestuko dizkizu datu guztiek, honi egiten diote referentzia alergia jatorre etzerritarrari. Eta hori horregatik, hori garrantzitsua da kontzeptu hau argi geratzea. Orduan, bueno, nik aurkezpen honetan, zerbait galdera planteatu, bueno, planteatzen dituen, zehatzu egin genituen frogetan eta nik aukera banuen, ba, zuok, entzuteko eta baina, bueno, badakizu esaten dutena problemas del directo, así que, bueno, ez da galderarik egongo, sentitzen dut. Baina, bueno, hori, komentatzen ari nintzen ez, bueno, guk ikuspegitik urtero egiten dugun barometroan beti galdetzen dugu, orain hobeto, Julia? Barkatu, ezki komentatu diete momentu batzutan pizka bat mozten dela, ea orain hobeto doan. Bueno, komentatzen ari nintzen ez hori, guk ikuspegitik urtero egiten dugun barometroan planteatzen dugun galderetariko bat da, ea jendeak Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren egun pertsonetatik zenbat uste duten dutela jatorri atzerritarra. Pasaden urtean, galdera hau planteatu genuenean, itzoen, utze momentu bat bat. Vale, bueno, ese tenue problemas del directo.
Bueno, hori, komentatzen ari nintzenez, hori, pasain urtean, ikusi egiten duen barometroan galditu genuenean, egun pertsonetatik zenbat jaio diren, hori, atzerrean edo, bataz bestez, vale, eskerrik asko, Julia. Hori, bataz bestez, hori, Euskal Hori, bataz bestez, esan ziguten, bueno, jendeak uste zuela, egun pertsonetatik 17 jaio direla atzerrian. Hori bai, zer ez, hori da, euskal, bale, populazioaren pertsepzioa. Zer esaten digute datuek? Ba, bueno, errealitatean datu hau 10% dela, eta, bueno, kasu honetan, ja, 2020 urtean, 10,9%. Ikusten dugunez, hau urtero mantentzen den datu bat da, alegia. Ikuspegin barometroak egiten hasi ginenetik gaur egunera ikusten dugu Euskal bari, Euskal Herriko gizarteak joera daukala, bai, bueno, ba, immigrazioaz eta pentsatzen duenean, ba, pentsatzeko hori, Euskal Autonomia Erkidegoan Hoy fuera. No, no, Bye. Es que eso tiene que haber. No usamos. Bai, ez, baina ez datu, Bai, kaixo, kaixo. Tenu zue. Ez antzuten, hau ere doan zen. Ez, ez, kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Hoi, zea, aurikularrako, zea. Bai, ondo. A ber, pikoren bai entzun. A ber, a ber. Vale,
Ba, ordenadorea tal. Ordenadorea. Bat, hori. Bale, oier, bajarraitu, orduan. Bai? Vale, ados, bueno. Jarraitu, edo hasi, edo takin. Vale, a ver. Bueno, ba, nahi beduz hori, punto hau berreno irrepikatzen dut, eta listo. Bueno, hori. Hori, esaten ari nintzen ez, hori, guk ikus behitik hori, urtero, galdera egiten dugu, ba, galdera egiten dugu. Hori, Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren egun pertsonetatik, zenbat jaio dira atzerrian. Normalean, datuek erakusten dutenez, Euskal populazioak nolabiteko tendentzia dauka, errealitatean dauden migratzaileak, baino, bikoitzik ikustera. Alegia, pasaren 2019 urtean adibidez, atzerreko populazioa, barkatu. Ehuneko 10-ekoa baldin bazen, Euskal gizarteak 17,1 ikusten zuen. Aurten, bueno, aurten, 2020 urtean, jatorri atzerritarako populazioaren biztanleria 10,9-koa da. Bueno, a ver, ez dakit datu zer iruditzen zaizuen, altua edo basua iruditzen zaizuen, edo nola ikusten duzuen datu hau, bari, Espainiako beste erkidego batzuekin alderatuta. Ez dakit, ba, zeu zer komentatu nahi duzuen, edo hori nik printzipio aldera moduen planteatu dut, baina, bueno, nahi baduzuen nik erantzuten dut. Vale, bueno. Ba, kasu horretan nik erantzuko dut orduan. Vale, a ber. Esan bezala, montutan hori Euskal Autonomia Erkidegoko jatorri atzerako biztanlerien portzentaia 10,9-koa da. Datuok Espainiako beste erkidego batzuekin alderatzen baditugu, ikusten dugu adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan Euskal Autonomia Erkidegoaren bataz bestekoa Espainiako bataz bestekoaren behetik dagoela, alegia, nabarmenki basuagoa dela. Bueno, ber, hau planteatu nahi nizuen, zen normalean, nolabiteko joera daukagu pentsatzera, bari, agian Euskal Autonomia Erkidegoan beste lurralde batzuekin alderatuta, ba, nolabait jatorri atzerritarreko pertsona gehiago heltzen direla, eta datuak justu kontrakoa erakusten digute, alegia. Guk pentsatzen dugunaren aurka, Euskal Autonomia Erkidegoa orokorrean ez da nolabait erkidego erakargarri bat jatorri atzerritarreko pertsonentzat. Hau batez ere ekonomiarekin lotu dezakegu, batez ere bueno, ba, Euskal Autonomia Erkidegoan nolabait ditugun lanpostuak edo ez direlako erakargarriak bari, jatorri atzerritarreko pertsonentzat. Hau normalen bari, turismoan eraikuntzan edota abiltzentzen eta nekazaritzan egiten dute lan eta sektore horiek ez dute garrantzia gehiegirik Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori, EAEko datuei dagokienez, bueno, hemen ikusi dezakezue zer nolako bilakaera izan duen jatorri atzerritarrako pertsonen portzentaiak, hori, 1988-tik gaur egunera, baina, bueno, datu honetan gehiagi sakondu gabe, hemen ikusi, a ber, bale, grafiko honetan ikusi dezakezue, bori, bizualki, zer nolako bilakaera izan duen. Hori, duela 20 urte, 26,000 pertsona genituen, eta gaur egun 241,183. Hemen ikusi dezakezue informazio bera portzentualki. Baina, nire batez ere, hirugarren grafiko hau interesatzen zait. Bueno, a ber, Euskal Autonomia Erkidegoan asko hori, immigrazio prozesu ez hitz egiten dugunean, guk normalen ikuspegitik hiru epe oso argi ezberdintzen ditugu. Alde batetik, krisi aurreko urteak identifikatu ditzakegu, ondoren krisialdia
eta ja gero ostean krisi osteko urteak. Eta grafiko honetan oso argi geratzen da zer nolakoa izan den hori bilakaera hau. Ikusi dezakezuenez, grafiko honek erakusten duena da urte batetik bestera zer nolako aldaketak egon diren hori jatorri atzerritarreko pertsonen kopuruan. Alegia, urte batean 20 pertsona baldin bazeuden eta horrengoan 50, grafiko honetan ikusiko duguna da kopuru horrek 10 pertsonatan egin duela gora. Aldiz, 20tik 10ra pasako izango balitz, grafiko honen balioa -10 izango litzateke. Vale? Hori, bueno, esaten ari nintzenez, migrazioaz hitz egiten dugunean, guk hiru epe oso argi identifikatzen ditugu. Alde batetik, ikusi dezakezuen nola, 1989-tik 2008-ra bitartera, Euskal Autonomia Erkidegora heltzen ziren jatorri atzerritarreko pertsonen kopurua nabarmenki hasi zen. Hau batez ere, krisi aurreko egoera ekonomiko positiboarekin erlazionatu dezakegu, zinetan ikusi dezakezuen nola hori kopuruak nabarmenki egin zuen gora. Ja 2008 urtean guztion dakigunez, krisi aldi ekonomikoa etorri zitzaigun, eta ja hor ikusi dezakezuen nola, hemen ikusi dezakezuen nola, hori kopuruak bere egin zuen. Hori bai, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, nez eta krisi ekonomikoak efektu nabarmena izan zuen, krisi honek batez ere efektuak izan zituen 2012 urtetik aurrera. Ikusi dezakezuen hori hasiera batean, migrazioa nolabait mantendu zen, baina ja 2012 urtetik aurrera ondoa jo genuen. Ja, bueno, 2015 urtetik aldiz datuek hobera egin zuten eta ja ikusi dezakezue nola azkenengo hiru urteetan atzerritik Euskal Autonomia Erkidegoan datozen pertsonen kopurua nabarmenki hasi dela. Orain ikusteko dago COVID-aren egoerak zer nolako efektua izan duen datuetan. Baina bueno, momentuz hau da daukaguna. Vale. Bueno, orain, zer gertatzen da lurralde historikoekin. Esan bezala, montutan Euskal Autonomia Erkidegoko jatorri etxerreko biztanleriaren portzentaia 10,9%koa da. Datu hau beste lurralde historiko ezberdinetan aztertzen baldin badugu, ikusi dezakegu nola montutan Araba den jatorri atzerritarreko biztanleriaren portzentaia altuena duen lurraldea, bigarren Gipuzkoa Euskal Autonomia Erkidegoko portzentaia berarekin eta ja hirugarrenik Bizkaia. Hori bai, esan beharra dago datuok erreferentzia egiten diotela jatorri atzerriko lurralde historiko horretako biztanleriaren guztizkoan duen pisuari. Alegia. Hauek ez dira absolutuak, portzentaiak baizik. Ze absolutuak kontuan izango bagenitu, Bizkaia da jatorri atzerritarreko biztanleria gehien duen lurraldea, bigarren Gipuzkoa eta hirugarren Araba. Grafikoetan ikusi dezakezuenez, migrazio prozesuaren hasieratik Araba izan da jatorri atzerritarreko portzentaia altuen izan duen lurraldea, eta Bizkaia eta Gipuzkoak nolabait bilakaera oso antzeko izan dute, hori bai azkenengo urteetan ja Gipuzkoak Bizkaiaren Gipuzkoak Bizkaiak baino portzentaia altuagoa jaso izan du. Vale, orain hau da hori planteatu nahi dizuen beste galdera bat, eta hori da hori. Zigiru izan zaizte dira gehien etortzen dira.
Kaixo, ondo entzuten duzu? Ainara? Bai. Ondo entzuten duzu? Bai, bai, bai. Vale, vale, es que aviso bat agertu zait eta zen ja, vale, ziurtatzeko. Bai, bai, bai. Vale, perfecto. Bueno, hori, ez eten ari nintzenez, bueno, galdero planteatzen nizuen, ze normalean egunkariek eta telebistan nola biteko irudia ematen dute, hori, Euskal Autonomia Erkidegora heltzen diren pertsonen gehiengoa, Magrebetik edo Afrikatik etortzen direna. Errealitateak ordea erakusten diguna zera da. Momentuetan Euskal Autonomia Erkidegora heltzen diren pertsonen gehiengoa Latinoamerikatik datozela, alegia ez datoz, bateretan, baizik hegazkinetan. Bueno, zentzu horretan, oso garrantzitsua da aipatzea, bueno, badakizue, lehen komentatu dizue dela, immigrazioa oso lotuta dagoela ekonomiarekin eta aukera ekonomikoekin. Esan dizue danez, orokorrean Euskal Autonomia Erkidegoa ez da lurralde erakargarri bat atzerritik datozen pertsonentzat, baina hau ez da guztiz egia. Euskal Autonomia Erkidegoa oso lurralde interesgarria da kolektibo konkretu batentzat, eta hori zera dira emakume latinoamerikarrak. Datu fijatzen baldin bazarete, momentuotan Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren jatorri atzerritarreko pertsona guztien iaren bat emakume latinoamerikarrak dira. Eta hau oso, bueno, eta hau oso lotuta dago emakume hauek Euskal Erkidegoan aurkitzen dituzten aukereko lanpostu aukerekin, batez ere zaintza lanekin, bueno, erremanatuta daudenak. Alegia. Orokorrean, hori, emakume hauek beste kolektibo batzuk baina euskaraz aukera gehiago aurkitzen dituzte. Hori, Euskal Autonomia Erkidegoan eta horregatik ikusten dugu hauek direla kopuru aldetik bat alderik nabarmenena. A ber, hori, aipatu bezala, bueno, momentuetan Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren pertsonen erdia baino zertxabait gehiago Latinoamerikatik datoz. Normalean izaten dugun aukera, oza, normalean izan hori dugun irudiaren aurka ez dira hori. Magrebetik edo Afrikatik datozen pertsonak bezik eta Latinoamerikatik. Grafiko honetan ikusi dezakezue zer, bueno, zein den gutxi gora bera eremu geografiko hauek duten pisua Euskal Autonomia Erkidegoan eta gero ja hiru lurralde historikoen arabera. Esan bezala, bueno, autonomia mailan Latinoamerika da talderik nagusiena ikusten dugu araberen kasuan adibidez hau dela baitere talderik nagusiena, baina Magrebetik datoze pertsonek pisu nabarmen bat daukatela, Bizkaian aldiz, esan bezala, bueno, hemen ere Latinoamerikatik datozen pertsonak dira nagusi, eta Gipuzkoaren kasuan, baitere Latinoamerikatik datozen pertsonak dira nagusi, baina, eta interesgarria da, erkidegoarekin eta beste bi lurralde historikoekin alderatzen badugu, Europar Batasunetik datozen pertsonek pisu askoz nabarmenago bat daukate Gipuzkoan beste bi lurralde historikoekin alderatzen baditugu. Hau adibidez, erlazionatu dezakegu, ba hori. Hau erlazionatu dezakegu adibidez, ba hori. Gipuzkoak Frantziarekin daukan hori mugari. Barkatu zitzaidan itzateratzen. Bale. Grafiko honetan erakutzen dizuedana zera da. Badakizuen hola lehen komentatu dizuedan gok ikuspegi mailan hori immigrazioaren inguruan hitz egiten dugunean normalean nazionalitatearen datuera jatorri atzerritarraren datua erabili dugula nazionalitatearen ordez. Hemen ikusi dezakezue ja
zenbakietan zergatik egiten dugun hau. Komentatu bezala, Latinoamerikatik datozen pertsonen kasuan, hauek, bueno, talde honen artean nazionalizazio prozesuak pisu oso oso garrantzitu eta oso nabarmen bat dauka, eta hori ikusi dezakezue badatuotan. Momentuotan, Latinoamerikan jaio diren 130.000 pertsona baldin baditugu, hauetatik bakarrik 70.000 daukate hori, nazionalitatea atzerritar bat. Ikusten baduzu, ba hori, beste jatorri edo kolektibo batzuekin alderatzen badugu, ezberdintasuna nahiko nabarmena da. Hau batez ere erremanatuta dago, bueno, bai, hau erremanatuta dago, Latinoamerikako herrialdeek Espainiarekin dituzten akordio berezekin, ba hori, batez ere, hemen erreferentzia egiten zaio, ba hori, nolabait, historia edo kultura mankomun bat egon den neurrian, nolabait, lurralde hauetatik datozen pertsonek nazionalizazio prozesuan bari, nazionalizazio prozesu azkarago bat daukate. Adibidez, Latinoamerikatik datorren pertsona batek bari, Euskal Autonomia Erkidegora heldu eta gutxi gora bera 5 urtera jada Espainiar nazionalitatea lortu dezake. Beste lurralde batzuen bari, beste lurralde batzuen kasuan adibidez, hau asko zailagoa da. Adibidez, kasu batzuetan, ia 20 urte behar dituzte. Bari, ikusteko, bari, zein den alde eta zergatik, bari, nondik datorren. Bueno, zera kontentu nahi nizuen hori. Eremu geografikoetan ikusi dugunez, gaur egun Latinoamerika da eremu geografikorik nagusiena. Baina, eremu hauek alde batean uzten baditugu eta herrialde konkretuetan jartzen baldin badugu harreta, ikusten dugu Euskal Autonomia Erkidegoan herrialderik garrantzitsuena Maroko dela, jarraian Kolombia, Errumania, Nikaragua eta Bolivia. Hiru, bueno, bost herrialdeen kasuan oso interesgarria da zer nolako bilakaera izan duten hori, immigrazio prozesuak hori, hasi zirenetik gaur egunera. Adibidez, Marokoren kasuan ikusi dezakegu nola baiteko bilakaera lineal bat izan duela. Alegia, krisi ekonomikoaren garaian adibidez, bueno, kolektibo honen helduerak eta ez ziren gelditu eta hori ikusten duzuenez, hori heltzen eta jarraitu zuen. Kolombiaren kasuan aldiz, kolektibo honek nolabait Euskal Autonomia Erkidegoa mailan ikusten genuen bilakaeraren oso antzeko bat erakusten du. Hasiera batean nabarmenki hasi zen, gero ja krisi ekonomikoarekin nabar gelditu zen eta azken urteotan berriro hasi da. Errumania eta Bolivia aldiz zer erakusten dute. Bilatorri hauek krisi ekonomikoaren aurretik asko heldu ziren, krisi ekonomikoarekin zaseko gelditu ziren, eta azken urteotan pizkatxo bat egotzen ari dira, baina kasu batzuetan inkluso berentzen doaz. Eta ja Nikaraguaren kasuan aldiz, Nikaragua, bueno, ikusi dezakezunez, batez ere, bueno, 2005. Urtean hasi zen, baina jatorri hau ez da hasi 2005. Urtera arte alergia. Nikaragua da azken urteotan erkidegorantz gehien heltzen ari den kolektiboetariko bat. Batez ere hori komentatzen bizon horrekin erlazionatuta, zaintza lanekin eta Nikaraguaren kasuan momentuotan Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren pertsona nikaraguarren 80%a emakumeak dira, hori oso erlazionatuta ba zaintza lanekin eta bueno, hemen ez begira, 73%a barkatu. Bueno, hori, hemen ikusi dezakezu ez zertxobait zer nolakoa den jatorri hauen feminizazio maila. Ba, adibidez, oso orokorki Afrikatik datozen jatorren kasuan hauek
feminizazio tasa oso baso erakusten dute kontrakoa latinoamerikarren kasuan. Esan bezala hori, emakume latinoamerikarrek aukera ekonomiko nabarmenak aurkitzen dituzte erkidegoan, eta horrek pisu asko dago herrialdeotatik heltzen diren pertsonen, bueno, hori pertsonekan. Hori, momentuz, Euskal Autonomia Erkidegoko eta hiru lurralde historikoetako datuak erakutsi dizkoizuet. Orain, zer gertatzen da edo nolakoa da immigrazioaren prozesuan Goierrin eta Ordizian? Vale, bueno, ba, ikus dezakezuenez, Ordiziak jatorri etxerritarreko biztanleriaren portzentaia oso oso altu bat erakusten du. Euskal Autonomia Erkidegoko datuekin edo eta Gipuzkoako datuekin alderatzen badugu, ikus dezakegu portzentaia hau oso oso altua dela. Ai, hori baitzen, markatu. Hau garrantzitsua da komentatzea. Momentura arte, erakutsi dizkizu den datu guztiak 2020 urtekoak dira. Udalerri mailan ordea, momentuetan publiko dauden datu azkenengo datuak 2019 urtekoak dira. Orduan, horregatik ikusiko duzu adibidez Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan portzentaia hau zutxabet basoagoa dela. Baina, bueno, ideia bat izateko, ba hori. Bai ikusten dugu, hori, Goierrik Euskal Autonomia Erkidegoak baino portzentaia zertxabeta altuagoa daukala, Ordiziaren kasuan portzentaia hau askoz altuagoa da. Eta, kontuan hartzen badugu adibidez Espainiako datua, Ordiziako Espainiako datuaren gainetik kokatzen da. Bale, bueno, hemen ikusi dezakezue, Goierriko jatorri atzerritarreko biztanleriak zer nolako bilakaera izan duen datu absolutuetan. Ikusi dezakezuenez hori. 2000 urtetik 2008-ra eta 2009 urtera hazkunde nabarmena izan zuen, krisiarekin gelditu zen eta ja orain berriro abian da. Ordiziaren kasuan, berdina, 2008 arte hazkunde oso oso azkarra, krisialdia eta ja 2005 urtetik aurrera berriro gorantzen doaz datuak. Zentzu honetan, interesgarria da, Goierriko eta Ordiziako jatorri etxerritarreko biztanleriaren bilakaera portzentualki alderatzen badugu. Ikusi dezakezuenez hori, 2007 urte arte nolabaiteko bilakaera amankon bat izan zuten, baina 2007-tik 2008-ra bitartera Ordiziako portzentaia nabarmenki altu zen. Nabarmenki igo zen. Datuok, zonaldeko beste udaletxe batzuen datuekin alderetzen egon naiz, formakuntza prestatzeko eta adibidez datuotan ikusten dugu, Beasainen kasuan ere 2007-tik 2008-ra bitartera kriston salto bat egon zela. Gero ja, ikusten zakezu noz hori. Hortik aurrera ja, krisiak nolabiteko efektu izan zuen, adibidez 2008-an datuak bere egin zuten, baina ja, handik aurrera eta batez ere azkenen urteetan portzentai hau nabarmenki hazi da. Goierriko eta Ordiziako jatorri ere muei arretan jotzen badiegu, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan jatorriaren garrantzitsuena Amerika, Latinoamerika baldin bazen, bai Goierri, bai Ordizia mailan ikusten dugu jatorriren garrantzitsuena Europar Batasuna dela. Alegia, 2019 urtean adibidez Ordizian bizi ziren kanpoan jaiotako pertsonen ia erdia Europar Batasunetik zetozen.
eta hemen ikusi dezakezu. Vale, bueno, goierreko datuak zeuden hemen, baina, bueno, diapositiva ez da usando kargatu plataforman, orduan, bueno, ordizekoetan jarreko dut arreta. Hori, ez eten ari nintzenez, gaur egun, ordizen bizi diren jatorri txerritarreko pertsonen kasuan, jatorri garrantzitsuena, Europar Batasuna da, eta konkretuki Errumania. Gainera, oso interesgarria da jatorri honen kasuan gertatzen ari dena. Bueno, grafiko honetan, nazionalitatea eta jatorri atzerritarra alderatzen ari gara berriro. Kontuan baduz adibidez, lehen Latinoamerikarren kasuan erakutsi dizu edana, hor oso ondo ikustezen hori. Jatorri atzerritarraren kopurua nazionalitatearena baino asko saltuagoa zela. Hemen ikusi dezakezuen kasuan adibidez. Zer gertatzen da Europar Batasunaren eta konkretuki Rumaniaren kasuan? Ba, bueno, gaur egun ordizen ikusten duguna da justu kontrakoa. Alegia, pertsona gehiago dute nazionalitate atzerritarra jatorria baino. Hau, bigarren belaunaldiekin harremanatu beharra dago. Alegia, gurasoetariko bat atzerritarra duten, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta kasuanetan ordizian jaio diren gazten kasuan. Hauekin egin gertatzen dena zera da. Jatorri batzuen kasuan, seme alabak ordizen jaiotzen dira, baina nahiz eta ordizen jaio eta datuetan Espainian jaio direla agertu, hauek euren gurasoen nazionalitatea jasotzen dute. Eta beraz, datuetan justu kontrakoa gertatzen da. Hauek Espainian jaio direla agertzen zaigu, baina nazionalitatea atzerritarra daukate. Eta hori, ordiezeren kasuan adibidez, Errumaniarren kasuan, nazionalitate errumaniarra duten, berron pertsona gehiago agertzen dira. Jatorria kontuan hartzen baldin badugu aldiz. Bueno, grafiko honetan, terri zuen justo informazioa ikusteko, nazionalitatea atzerritarra duten pertsonak batez ere ze adintartetan kokatzen diren. Ikusi dezakezunez hori, nazionalitatea atzerritarra duten pertsonak bertakoak baino nabarmenki gazteagoak dira. Alegia, ikusi dezakezue, badibidez, 15 urte baino gutxiago dutenen artean gehiago direla, baitere lan egiteko adinen daudenak baino. Alegia, azken batean, Euskal Autonomia Erkidegora eta ordizera heldu diren pertsonak batez ere gazteak dira eta lan egiteko adinean daude. Eta bueno, planteatzen dizuen bigarren blokeari dagokienez, alegia. Bloke honetan ikusiko duguna zera da. Euskal gizarteak zer nolako pertsepzioak eta jarrerak dituen kanpotik datozen pertsonekiko. Esan bezala, bueno, datu hauek ikuspegi urtero egiten duen barometrotik aterata daude, eta datu hauek 2019 urteko barometrokoak dira. Alegia, aurtengo barometroa orainik ez dugu argitaratu, hasi que, bueno, bazen urteko datuak izan beharko dira. Orokorrean, zer pentsatzen dut euskal gizarteak immigrazioaren inguruan? Ba, bueno, esan dezakegu, euskal gizarteak orokorrean ez duela immigrazioa zeozer negatibotzat ikusten. Ikusten dugu adibidez, euskal gizartearen 10%ak baino gutxiago uste duela immigrazioa arazo bat izan ditekeela.
Bari, zio zer negatibo esten detekera eta bari nolaiteko efektu txar bat ekarri dezakeena. A ber, bale. Bueno, hau ikusita, Euskal Gizartearen gehiengoak, bueno, hemen ikusi dezakezue, euneko irurogeita hamairuak uste du, bari, Euskal Autonomia Erkidegoanantzeko bari, fluxu migratzaileek eta osea migratzaileak jarraitu egingo dutela eta beraz kanpotik datozen pertsonen kopurua azten jarraituko duela. Interesgarria da hori datu hau beste honekin alderatzen badugu. Alegia, galdera honetan galdetzen duguna zera da. Bari, Euskal Autonomia Erkidegora helduko diren pertsona horiek batez ere nondik etorriko diren galdetzen dugu. Eta ikusi dezakezuenez, Euskal Gizartearen gehiengoak uste du batez ere etorriko diren pertsonak Magrebetik edo Afrikatik etorriko direla. Esan beste Latinoamerika, nez eta datuak erakusten dutenez, bari, Erkidegoa heltzen diren pertsonen gehiengoa bertatik etortzen diren eta gaur egun hemen dauden pertsonen ehuneko berrogeita hamarra suposatu. Orokorrean, esan beharra dago euskal biztanleriak immigrazioa zeozer positibotzat ikusten duela. Alegia, ikus dezakegu hori 0-tik 10-rera doan eskala batean, zeinetan 0 hori migrazioak efektu negatiboak ekarriko dituela eta 10-rak efektu oso positiboak izango dituela hori izaten duen eskala batean, ikus dezakegu nola 2019 garren urtean euskal gizarteak hori, bataz beste 5,76 bat hori, jartzen zuen, alegia, immigrazioak efektu positiboak ikartzen dituela euskal gizartera antzematen da. A ber, ja konkretu agoki, da dibidez, ekonomien eta lan merkatuan arrenteratzen badugu, esate baterako, ikusi dezakegu nola, euskal gizartearen gehiengoak ba ikusten duela adibidez hori. Etorkinak beharrezkoak direla hori, gure ekonomiako sektore batzuetan lan egiteko eta hauei esker ekonomiak hobere egiten duela bertakoek nahi ez ditugun zenbait lanpostu betetzen dituztelako. Ikusi dezakezuenez, euskal gizartearen pieren baieztapen hauekin ados dator. Bestetik, immigrazioak euskaran eta euskal nazionalismoan izan ditzakeen efektuetan galdetzen baldin badugu, hemen euskal gizarteak orokorrean ez du uste kanpotik pertsonak heltzeak nolabaiteko eragin negatibo bat izango duenik. Alegia, hemen ikusi dezakezue adibidez, hori, biztanleriaren gehiengoak ez duela uste, hori, ja, kanpotik pertsona gehiago etortzeak euskararen garapena geldiaraziko duenik, ez da ere, jada, hori, euskara nagusia den zenbait zonaldetan, honek nolabaiteko efektu negatiborik izango duenik. Ez ere, hori, adibidez, abertzaltasunaren helburuak geldiarazteko, hori, aukera izango duenik ere. Zentzu honetan, oso interesgarria da bertako nola ikusten ditugun kanpotik datozen pertsonak. Ikusi dezakezuenez, bueno, orokorrean euskal gizarteak kanpotik datozen pertsonak gu bezalakoak direla ikusten dugu, hau da, gu bezan aritzuak direla, gu bezan zintzoak, gu bezan arduratzuak, ez ordea matxistak. Alegia, matxismoz hitz egiten dugunean interesgarria da orokorrean euskal gizarteak uste duela kanpotik datozen pertsonak
gu baino nabarmenki matxistagoak direla. Eta bueno, kanpotin datozen pertsona hauekiko izan dezakegun irudi honekin jarraituz ikusi dezakegu ba hori. Batez ere euskal biztanleriak positiboen edo hobekien ikusten dituen jatorriak direla adibidez hori, Europar Batasuna, Argentina edo Paraguai edo Nikaragua. Alegia, datuok erakusten digutenez, Euskal Autonomian erkidegoan bizi diren pertsonek gu bezalakoak diren, komatxo artean, gu bezalakoak diren pertsonak edo gurekin harreman estuagoa duten pertsonak hobeto ikusteko joera daukagu. Ez ordea, bueno, eta justu kontrako gertatzen da adibidez Errumaniarekin edo Magrebekin. Alegia, gure kulturaren gandik eta gure tradizioetatik urrutien dauden pertsonak txarrago ikusteko joera daukagu. Eta bueno, honekin oso harremanatuta dago adibidez immigrazioaren inguruan existitzen diren zurrumurru eta estereotipo nagusiak. Ba bueno, hemen ba hori, galdera bat planteatu nahi nizuen, baina bueno, ja nik erantzungo dut, eta listo. A ber, bale. Bueno, ba, esaten ari nintzenez, estereotipo eta zurrumurruen inguruan galditzen dugunean, ikusten duguna zera da. Euskal biztanleriaren artean, indar gehien duen zurrumurruak, bueno, gizarte babes sistemarekin eta RGI ospetsuarekin harremana duten estereotipoak direla, alergia. Ikusten dugu, bai, euskal gizartearen 53%ak uste duela, kanpotin datozen pertsonek RGI-az gehiagri aprobetsatzen direla. Gero, zurrumurru honen ostean, ba, bueno, garrantzia gehien dute, hori matxismoa areagotu egin daitekeela, edo immigrazioaren ondorioz, nolabait, segurtasun falta eta delinkuentzia, bueno, delinkuentziak gora egiten duela. Esan bezala, bueno, RGI-aren zurrumurru horri honi dagokionez, ba, bueno, hemen ikusi dezakezue zer nolako bilakera izan duen denborarekin, bueno, 2004-tik aurrera gora egin zuen, ja gero bera, berriro ere krisialdiarekin datu honek gora egin zuen, eta ja azken aldian, badirudi ba hori, gero eta pertsona gutxiagok uste dutela ba hori. Gero eta pertsona gutxiagok uste dutela pertsona etorkinek gehiezko onura lortzen dutela hori, gizarte babes sistema honetatik. Vale. Matxismo eta generoaren kasuan, hemen ikus dezakezue 2019 urtean adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan bizi ziren pertsonak nolabait bananduta zaudela. 40%ak uste zuen ba hori, pertsona hauek bertakoak baino matxistagoak zirela, eta aldiz, beste 41% ez egoen bat ere ados ideia honekin. Ikusi dezakezuen ez, bueno, 2013-tik aurrera, bueno, 2013-tik gaur egunera, ideia honen aurka datozen pertsonen kopurua nabarmenki hasi da, 28%-tik 40%-ra. Eta ja, hirugarren zurrumurru nagusia dagokionez, alegia, segun zurtasun faltarena, hemen ikusi dezakezuenez, bueno, estereotipo honek gaur egun oraindik ere indar garrantzitsua dauka, ze azken batean populazioaren heren bat honekin ados dator, baina urte batzuetatik gaur egunera nabarmenki jaitsi da. Adibidez hori, 2010-ko datuekin alderatzen baduzu ikusi dezakezue datu hau, hori erdira murriztu dela.
Eta bueno, ja nire aurkezpena bukatzeko eta ja zuen bueno, nolabaiteko galderak edo komentarioak baldin badituzue, bueno, ja bukatzeko azkenengo datu aurkeztu nahi dizuet. Hau da, tolerantzia indizea. A ber. Guk urtero hori egiten dugun barometro honetan item ezberdinak hartzen ditugu eta hori likuadura batean sartu ostean tolerantzia indize bat kalkulatzen dugu. Tolerantzia indize honek esaten diguna zera da. 0tik 100 puntura doan hori eskala batean non kokatzen den urte horretan euskal gizartea hori tolerantziari dagokionez. 0 izango litzateke ez tolerantea eta 1 puntu aldiz justu kontrakoa. Ehuneko unera toleranteak ginatekeela. Ikusi dezakezuenez, 2007 urtetik 2019 da bitartera portzentaia, bueno, tolerantzia indize hau nabarmenki aldatu da. Baina, berezik interesgarria da tolerantzia hau Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordinek izan duen bilakerarekin alderatzen badugu. A ber, hemen ezkerran hori, tolerantzia indizearen bilakera daukazue eta eskuinen aldiz barne produktu gordinarena. Ikusi dezakezuenez, hori oso interesgarria da ze osea, datu bat bestearen gainean jotzen baldin badugu, iaia irakurketa berdina egin dezakegu. Alegia, hemen ikusi dezakezue adibidez, hori, zer nolako eragina edo pisuan daukan ekonomiak, hori, immigrazioarekiko daukago unikus puntuan. Badibidez hori, 2007-tik 2008-tira bitartera, horrenik ere, askunde garai batean geunden, eta tolerantzia honek goren ez zuen. Esan bezala, 2008-tik aurrera, krisiarekin hasi ginen, baina, bueno, krisi hau lehenengo urteetan ezen hain negatiboa izan. Ja, esan bezala, 2012 urtean ondoa jo genuen, eta ja, hortik aurrera, zeste bait gora egin du. Alegia, datu honek erakusten duana zera da. Orokorrean, eta azkenean honek logika handia duen zeo zer da, guk emigrazioarekiko daukagun ikuspuntu horretan erabateko eragina daukala guk momentu horretan bizi dugun egoera. Eta gauzak horrela, gauzak ondo baldin badoaz, orokorrean askoz optimistagoak izango gara immigrazioaren inguruan edo beste edo zerren inguruan. Eta aldiz, gauzan gaizki doazenean, adibidez, 2012 urtean, 2012 urtean, bueno, ze, vale, 2012 urtean bezala, ba aldiz, orduan, immigrazioarekiko daukagun ikuspuntuak, hori, bere egiten. A ber, horrengo diapositiba ondo kargatu zaizu edo eske nire zet ondo. Bale, orain. Bale. Eta, bueno, ja orain tolerantzia indize honekin bukatzeko oso interesgarria da eragin aldagai ezberdinek tolerantzia indize honetan daukaten efektua. Alegia. A ber, datu hauetako bat aldagai hauetako batzuak ez dute zentzu handirik adibidez hori. Sexoren kasuan emakumezkoak gizonezkoak honi kasu gehiagirik ez egin. Baina interesgarriak dira, hori beste aldagai batzuek euskal gizarteak immigrazioarekiko duen tolerantzia horretan zer nolako eragina duten hori erakusten diguterako. Hau oso harremanatuta dago adibidez soziologian prinzipio noxologiko del kulo deitzen dugun horrekin. Alegia. Norbaitek zeozerren inguruan daukan irudian edo ikuspuntuan erabateko eragina du pertsona hori pertsona hori non esertzen den. Alegia, ez da berdina izango. Immigrazioarekiko zer nolako ikuspuntua duen adibidez langabezian edo estatus ekonomiko basu batean kokatzen den pertsona batek
estatus ekonomiko altu baduen pertsona batek izan dezakeen ikuspuntuarekin baino. Eta hori, adibidez, oso interesgarria da hori. Adibidez, inmigrante asko dauden auzoetan bizi diren pertsonek orokorrean inmigrazioarekiko tolerantzia edo ikuspuntu negatiboago bat daukate, ba esan justu kontrakoa. Inmigranterik ez dauden auzoetan bizi diren pertsonekin alderatuta baino. Eta bueno, a ber, hori azken batean, ba interesgarria da, hori izan bezala, hori azkenen hori immigrazioa oso lotuta dagoela pertsona batek bizi duen egoerarekin eta horren ondorioz, ba hori, pertsona batek ikuspegi konkretu bat izango du, positiboagoa edo negatiboagoa. Eta bueno, ba komentariorik edo galderarek baduzue, ba aurrera. Entzuten gaituzu? Hor jertzen bazara bai. Ah, vale. Osea, que eras daike, galduzio. Oso interesgarrie oier, datu. Igual, pixua izan daike, hainbeste datu eta hainbeste, baina ondo aztertuta, ba, interesgarrie. Bai, horregatik esaten nuen. Nire zitzaidea lain best interesatzen, zuok hemendik datuokin buruen eteratzea, hori datuok zer esaten diguten ulertzea baino. Hori ezakit galderarik duzuen edo zeo zer argi ez den geratu, hori nahi baldin baduzu ba errepikatzeko edo. Ikor, piskat, hemen jartzen naiz. Botatzen da galdera, eta, bueno, erantzune norbeak pentsatu dezala, edo zuk zerbait esatea lima okezu, baina hor, tolerantziaren indize horren barrun, azaldu die hainbat grafiko, adieraziz, euskaldunak norekin die, tolerantzia maila altugua norekin dauketen, eta norekin ez hainbeste, ez? Eta hor jartzen zon, tolerantzia maila altugoa edo hobe onartu bezala, ba, bereziki latinoamerikanoak, ez? Horra dirazi dituzu jatorri batzuk, baina Argentina, zakize, eta justo gutxien, ba, justo, bueno, Magreb, ez? Magreb, Rumania, Pakistan. Pakistan, eta, bueno, zergatik aniritzen zaizue izan daikela hori, ez? Nik uste terantzune baita bat igula, eh? Azkenen, igual, bueno, norbaitek adiratzen nahi do, zergatik anu uste do, edo zuzeuko hierro. Guztiak egazko. Zer emakumearen figura beste norraldeietan gurekin txokatzen. Gori oso gogorra. Zalegie, bereziki, gugandik gero eta ezberdinego, orduan da tolerantzia maila baju azkenen, ez? Eh? Aldiz, hor kuriosoa da, zatik, taula hontan dau beran, Errumania, eta justo ordizin eta goierren aipatu ezan bezala, ordizia, osea, berre, ulertzen dut, jatorria Europan edo Europatik kanpo duten ordizia arguztin, euneko 40 pasatxo, die jatorri Errumaniarra dutenak. Baina ordizin esango zenuten tolerantzia maila bajuna, ez? Osa, bat ikendo la kuadra honekin. Ez du egiten, ez da? Nik esango nuke, normalen rubiok die, azaltxurikok, bueno... Eta zuma zinere bai, eh? Eta zuma zinere bai, eh? Hori da, eh? Bai, hori da. Normalean, Rumaniarren kasuan, nola baiteko joera daukagu, Errumaniarren inguruan pentsatzen, ba, Errumaniar Egito. Bari, Errumaniar Egitoekin erlazionatzeko etzen beste, bari, Errumaniarrekin beraiekin. Hori da, ba, detaio ikuskat adieraz nahi gendun, eh? Grafika hau, orduziarekin ikuskat,
Asia hundik ez daude. Hego Amerikako jende kopuru handia ordizmailan Ordizin kopuru momentu hontan, bakizue urtero aldatzen dijola eta fluxuk aldatzen dijoze, baina momentu hontan lehen jatorrie, lehen aldiz, Maroko jatorrie da. Bueno, Errumania eta aparte, Esan dizue Maroko, Ego Amerika, Maroko, Nigeria, Nigeria, Pakistan baita. Pakistan, hemen daukuz hor dut. Hori da, hori da. Eta, hori da. Et danak batuta, babai izen dute, baina jatorrika lurraldeka bereiztuta, igual ez hain beste. Eta bat egiten du ere hor dizik, feminidadekin. Ego Amerikatik eta Artzaina Amerikatik etorretako pertsonak gehienak emakume die. Bat egiten du. Azkenek urtetako Afrikako beste lurraldetako, beste bezparakoak ere emakume die. Nigeriarrak bezitu. Bai, bai. Senegaldik etorritakok ez hainbeste, gehiago maskulinoa da orokorren, baina Nigeriarrak, bai, bai da. Hortikan, oier, beste lurralde, beste erkideen edo beste herritan, ez dakit aterata aukezuen datuen, Nigeriarrak orokorren, jatorri Nigeriarrak dutenak, gehiago die gizon edo gehiago emakume, badakuzte datu hori? Normalean, Nigeria eta bueno, jatorri Afrikaren kasuan, normalean gehiengoa gizonezkoak izango dira, alegia. Afrikaren kasuan logikak Latinoamerikaren kontrakoak izaten dira. Naiz eta ez izan, konparatzen da lima behu, Senegaldarrak ere bai, bueno, batzutan ez du bereitzen. Ez da, ikaten dira kolanak, baina asko da. Eta hori izaten dira gizonezko, que familia duzitzen da eta hori dira nahi, ez? Nigeria da igual gehiago... Bat, migratze, emigratze prozesu ez berdin edute Nigeriarrek. Egi edazuk aipatu duzu, adiz, kristau izatek, ba, beste, bueno, are gehiago, hemen ezin ez ditzen EAE mailan, pentsatzet, baita izango ala isla bat, ezakit. Baina hemen, Gipuzkoan behintzet, Nigeriarrak, dare Nigeriar gehienak, die kristauek, hegoaldeko kristauek, eta normalen horiek die emigratzen dutenak. Eta askotan izaten da, emakumea, ematen dela prozesu migratori hori, eman zuen orain dela 10 urte edo gehiago, eta orain batzuk edo asko aurrekin onea datoz. Baina da, emigratzeko prozesu hori. Afrikako beste lurralde batzutan, ba, beste perfil da, da, igual gehiago gizonezko ematen duten. Eta gaina gaztek, zaitzi igual Latinoamerikan bezala, pues, emakume asko etortzen diela aurrak eta etxan anuzita da. Zortzenen Afrikar gehienak igual gehiago die gazte eta mutilek gehienak, emakumeek ere noztea. Afrika ez Nigeria, Nigeria. Musulmana. Bai, bere eragine badu, baina Afrika da, osea, mundu bat, osea, ezin da bat esan, hainbeste lurralde ezaugarri asko, baina bai. Eta hartzenakola egiatza batzuk hankurtze pauta ora bat edo Teori ez berdinek hala ere baita, baina, bueno, ospirazte, duzan ezketa bat, zare.
Baina bai, oza, azkenen lurralde bakoitzek badauzke bere idiosinkrasiak eta bere zaugarri. Elementu asko egiten dutenak hori. Bueno. Beste galderarik edo... Entzun duzu, Oier? Ez, ondo, errepikatu duzak, ez umez, edez? Bai, zuk, EAEko ikuspegi zabala eukita, ez? Eta guain, ordiziko datuk eta ekarri dituzula gurera, bai. Ze esparazen nuke ordizik, ze zaugarri dauzken, herri bezala, ba, beste herriekin edo konparatuta. Vale. Edo, bueno, ba, ze zaugarri berezi dauzken, edo... Vale. Ez berdin mitzen dona, edo, bueno, ba, ipatu dugu ere kopuru portzentaje totala, eta, bueno, ba, asko ateratzen da besten bataz bestetik, eta, bueno, ba, ze irakurketa egiten duzuek ikuspegitik. Bale, a ber, nire kasuan, formankuntzan prestatzen nengoela, lehenik eta ben, gehien erritu ninduen datua izan zen, ba, hori, ordizteak duen, jate horretxe horretarreko pertsonen portzentaia hain altua. Alegia, ez nuen espero portzentaia hau hain altua izatea, itzenea, grafikoa, hemen. Bori, ikusten dugunez hori, momentuotan, ia-ia ordizien biziten pertsonen, bori, euneko hogeia, bori, atzerren jaio dira. Niri bintzat, honek erabat harritu ninduen. Gero ja, honekin batena, ja, bueno, bori, gehiago, bori, formakuntza prestatzen eta gaiago aztertzen eta datuak bilatzen hasi nintzenean, ja, bori, harritu ninduen beste gauza bat izan zen, 2007-2008 2008 bitartera emartzen saltu hau. Egia esan, saltu honen arrazoiak eta bilatzen egon naiz, bori, ordiziaren kasua inguruko bori, beste herri eta udaletxe batzuekin alderatzen egonez, bori, komentatu dudan bezala behazainekin eta adibidez behazainen kasuan salto ere 2007-2008 2008-2008 oso oso nabarmen izan zen. Eta egia esan ez dakitu zondo, zergatik gertatu zen, bori, adibidez, prentzen eta begiratzen egonez, ba, ea 2007-2008 adibidez fabrikaren bat edo enpresaren diren bat ireki zen zonaldean ba nolabait salto hau saltzen zuen eta egia esan ez da, osea, ez da katargi zergatik gertatu zen agian hori zuok eta Enarak nik baino asko argi daukazu eta hori komentatu aldiguze zergatik gertatu zen hau. Bai, horren fenomenoa argitu daiket zein dan. Lehen hau esan duen bezala, Ordizi eta Goierrin errumaniar jatorria duten ba, portzentaje bueno, ba, nagusi bat daukeu, ez da? Eta bai. Urte horietara, 2007 baino lehen, baina hainbat errumaniar etortzen hasia zeren gure bueno, eskualde honetara. Eta 2007 Errumania eta Bulgaria sartzen dira Europar Batasunen. Eta horrek ematen du salto kualitatibo hori edo kuantitatibo hori, eh? Hori da. Ja gaina kuriosoa da, zati garai hartako datuk ateratzen, ikusi gendun Errumania jatorria zuten pertsonen herri jatorria bilatzen balima gendun, hemen Ordiziko erroldari begiratuz, bereziki hiru herri ziren nagusik. Ez ditut esango, ez ditutelako ondo auzkatzen, baino hiru herri die nagusi eta justo hiru herri horiek dare Maramures eskualden. Gaina harreman alin baukezu errumaniarrekin esate dizue zona hau beraien zona oso antzekoa dela eta askotan etxe bezala sentitzen dira horregatik. Hainbeste hotzik ez doingo, baino ordun asko garaiotan begiratu genuen zonak hotzien. Ordun zuek badakizue migrazio prozesu asko dira ahoz ahokok,
hemen ere, ba, Espainiar estatutik, inmigrazio egon zanen, asko herri bereko die. Ba, hau zao, ba, ni hemen ondo nau, hemen lan hau, zarik ez atortzen, da ditzen jozu bizilagunari, lengusuari, entzuten duzu, eta sare horiek sortzen die. Eta, justo 2007-2008 hortan hori pasatzen da. Zonartako asko tortzen die, hau zaoko horretan. Aipatzen duzun hori ere, hau zao garena, horrein bagarri da adibidez, txinatar komunitatearen kasuan. Adibidez bat jartzeagatik, adibidez Gasteizen, bizi diren txinatar gehiengoa, herri, hiri edo zonalde berekoak dira. Alegia, hori, hori, ezau jarri nahiko komune izan hori da, hori, migrazio prozesuetan. Entzundez, igual, mikrofona da. Entzundezu, oier? Zertzo bait, bai, baina, ose, errepiketu baldin badezakezu, hobeto. Jo, osea, aurten gozu rugurru kampaina da, salto kualio, porten ikerik. Naiz errepikatu zuko, onik esan. A ber, bai, naiz dugu esan zuko, onik esan. Oier, komentatzen zuen adurrek, pixkatola labur bilduz, a ber, zer ordizik horrelako kopuruk eta aukitzeko zeintzuk izan daizken arrazoiak, ez? Zergatik, zurrumurru eta zarigian ez, ba, zurrumurruak ere egon daitezke, ba, udalak laguntza berezik ematen ditula, edo ze pixu dauken horrek, ez? Bai, bueno, orokorren zurrumurru kontestu hontan horrelako gauzek ze pixu auketen, zati guk euke ez dakigu zehazki eukidea izkegu hipotesiek eta hori da. Vale. Eta laguntzak eta hemen eta aldameneko herrin igualak die, eta zergatikan ordizin ordizi dauzke aldameneko herrikin horrelako konparaziok, eh? Hori zerren. Vale, a ber, diru laguntzen inguruan, hitz egiten hasten. Bueno, azten baldin bagara, esan behar den, lehenengo gauza da, hori, jatorretz herritarako pertsonen inguruan existitzen den zurrumurru hori, ba hori, ona datoz, ba hori, diru laguntza gehiago dituztelako, edo RGS aprobetsatzen direlako, eta esan behar den, lehenengo gauza da, zurrumurri hori, osea, faltsoa dela. Osea, horrek ez du bizurik, ezkia gainera adibidez, kanpotik datozen pertsonen kasuan, RGIa adibidez kobratu alizateko, lehenik eta behin, hemen bi urtez bizi behar dira. Osa, hasik horrek ere ez pasatzen batzuetan hori kalean edo entzuten da hori, entzuten den nola da, efekto llamada hori. Osa, diru laguntzen kasuan horrek ez du baterea saltzen. Eta hori, ordizaren kasuan eta Errumaniak zer nolako pisua duen, banik, egin esan, asko arremaratuko nuke hori, ainara komentatu berri duen sare horiekin. Esan bezala hori, batzuetan gertatu bai da, hori, esken batean, pertsona, hori, kolektibo konkretu baten kasuan, gehiengoa, herri edo zonalde konkretu batetik, etortzea, baina baita ere, normal izaten da, zehazki, pertsona horiek ona datu zenean, hain zuzen ere, hau zaoko komunikazio horrengatik, ba, gune edo udaletxe, bueno, udaleki, oza, udalerre konkretuetan konzentratzea. Ba, zentzu horretan, eta alderaketak eginez, ba, hau adibidez, alderatu dezakegu, ba, adibidez hori,
tamargarren eta irurogei garren hamarkadetan, badibidez, Eibar eta Ermuaren kasuan gertatu zenarekin, badibidez, Galiziatik zetozen pertsonekin. Adibidez, herri horretan ikusten da hori. Hori, hamarkada horietan etorri ziren Galiziako pertsona pilo bat, bi herri konkretu horietan kokatu zirela, hori, azken batean, ahozagoaren ondorioz. Hori, eta bueno, aparte hori, aukera ekonomiko eta enpresak eta lantegiak eta hori, azkenean aukerak dituztelako. Azkenean hori, bi fenomenoak eskutik doaz. Beste galderarik edo... Daude galdera gehiago hemendikan? Vale. Oier, zure baimenekin egin duzun aurkezten guzti hau da ikustegi datuk die eta publikok die. Eta, ez? Ezta? Bai, bai, osea, nahi baduzu bueno, hasieran komentatu dudan, nahi baduzu aurkezpena bidaltzen dizut edo norbaitek interes berezi badu, itzen, nire emaila jartzen dizuet, eta hori email bat bidali eta nik neuk bidaltzen dizuet. Bai. Itzen, hor daukazu nire emaila. Horregatik nahi baldin baduzute, orain ateratzerakoan, norbaitek interesa baldin baduke erakusketa hau eukitzeko, ba, emailak emaizkiazu eta pasako dizuegu. Ze azkenen datu asko die eta bueno, interesantea da. Bai, bai, bai. Erabilera beti ona dala eta kudeatzeko eta eskuartze onak egiteko dala pentsatuz, ba, ezta? Oso ondo, ba, besterik gabe, eskerrik asko zuri Oier, hor eukidezun pazientzi gati, arazo teknologiko gin. Zuri gombidatu ez da gati. Eta bereziki hasiera, izan darako pixka, baina, bueno, nik uste gero mezi izan du hola datuk eukitzeko. Eta, bueno, ba, eskerrik asko. Eta, leheno, adurre komentatu duen bezala, hemendik bi larun batetara, eukiko dugu beste tailer bat, zurrumurrun barrun, delikatu zen, azaroako 28, larun bata, atxaldeko lauterritan, delikatu zen, eta gai izango da, emakume arrazializatuak agenda feministan. Jan Roland Darkon gatorriko da, eta, bueno, ba, bea feminista aktivista da, eta hainbat ikerketa egin ditu emakumeen inguruan, bereziki emakume beltzen inguruan, eta bat. Orduan, gonbidatuta zabete, aforoa dalata, bakizte agalena ez de telefono deitu, pasako, bueno, pasako dut informazioa. Bai? Eta, ba, eskerrik asko, beste urte batez, urrumurru ez kampaina, ba, aurrera emandako, ba, zoi esker. Asi que, txalo bat danontzako. Bueno, ba, horrengo bat arte. Venga, agur. Agur.